Kaixo lagunak! Goatzen txazte guretaz. Buna, aurreko hastien bilale genizuen bideo bat dilistak landatzen. Ta gaur gatoz erakustea nola duen gure dilistak. Kusi-kusi, eh? Sorpresa! Opa! Ea, Ainhoa, azitxu dia, eh? Bai, batzuk beste bino gutxillo. Bino, bueno, denak dijuzte bideo superranetikan, eh? Aizu, ta garrantzitsuna saiatzia. Hoi da. Eta mitu. Gu horribiliga, egunero ura botatzen eta ondo zaintzen. Zuek zemo zibilizazte dilistakin. Zuenak ere ikusi nahi jugo, lagunak? Osak animatu, guri bidaltzea bai argazkiak bideoak edo nahi zutena. Bale? Hoi da. Kusko bat. Aio. Musi bat. Agur.